Egunon, eguerdion, atxaldeon, gabon, gure ikusentzure guztiei, ongietorriak berriz ere Flop Kultura saiora. Goizeko xeirak puntuan Managuan, Nicaraguan. Goizeko zazpiak El Salvador, Salvadorran. Zutara Bad Bunny? Ez, naiz, nola ditzen da, tipo, Manu Chaoren abesti bat da hori. Ah, alright. Baina Bad Bunny aktualagoa da, así que jarraitu hartik mesedez. Bai, en plan, gazteak gara. Ez nuke esango gaztea, esango nuke aktuala. Bueno, vale, Aktualako bai die los Oscar eta die de viejas. Los Oscars dira aktualak, zerendik ez dira izan. Baina helduko dira. Helduko dira. Eta egongo gara estaltzen eventua zuzenean, bidaliko dugu Albina Stardust Washington DC-ra, edo ez egoten dien. No egiten dira? LA. Horixe da, bai, nik uste da bai. Ez dakit Juan Cruz ari da dena antolatzen berak esan dut bidaliko didala ordainduko digu akreditazioa, eta horrekin jango naiz. Egin dut soineko bat, Sonia Monroiren estilora. Hori da. Te imaginas? Egoera peliagudo bat bizatua ateratzeko EEU-un. Zuek ikusi duzu Sonia Monroy joan zenean, Los Oscarretara kolatu zenean, eta bota zutenean. Zebra joan zen, soineko batekin Espainiako banderarekin. Benetan? Bai. Mek bezala. Eta bota zute, porque ez zegoen akreditatua ez deus. Claro, normal. Kolatu zen. Ez que bera jadizuen bandera bat. Albina Stardust joango da LA-ra bere ikurriñaren bodiarekin. Bai. Pues igual estatu batuetan ez diate usten sartzen. Porque orai Trumpek kendu du Idahoan dagoen ikurriña. Idahoan zegoen ikurrin bat, eta fan da bere esku txikitsuekin kentzera. Zuk ezagutzen zu Idaho. Ni bai, laguna da. Idahoan, euskal kultura oso handia dagoela. Eta antolatzen dela... Boise eta hori. Bai, Boise. Orduan, 5 urtero uste dut antolatzen... igual Boise ez Idaho, igual ere ez niasmatzen izena. Ez da Boise, Boise. Boise. Eta Idaho ez da Boise? Ez dakit. Bueno, whatever, no? Boiseen egiten da jaialdi hau... Okeretzen nago 5 urtero, baino igual urtero da ez dakit. Ba ez badakigu. Anyways, kultura handia. Eta ikurriña bat dute hor udaletxan jarrita, eta Trumpek esan duke bakarrik orai bandera ofiziala. Kendu du ikurriña eta kendu du Stonewallen LGBT bandera. Oh my fucking god! Nork, noiz bukatu behar da tipo hau? Laster? Espero. No, baina denok erabango gaitxu zulara. Eta hori beste kapitulo baterako gaia da. Ongi etorriak gure aktualitate saiora. Bueno, gaurkoan, ze bihaste. Oh my fucking god. Zer ez da gertatu. Osa, nik badauzkat 10 puntu komentatzeko. Oh my god, kafecitos. Baina lit, oh my god, kafecitos. Batzuk interesgarriagoak, beste batzuk gutxiago, gauzak diren bezala. Eta nire mire gongo naiz begira. Zeinekin hasiko naiz? Lehenengoarekin. Nire gogokarenekin? Esan dut lehenengoarekin. Bale, lehenengoa, Grammy sariak izan ziren egun hauetan. Me importa. Grammy sarietan gauza interesgarri ugari gertatu ziren. Egin zuen aktuazio... saio bat. Egin zuen zenbaki bat. Addison Rae eta gero Katzai izan zela dena eta aldi berean hain kuadro. Osea, bokalak hor zeuden, baina beraiek korrika gehiago egiten zuten. Ja. Wow. Badakitzu K-pop idolak daudela militarki entrenatuak aspergarriak izateko? Bai. Ba hori, gatotzen. Entrenamendu horrek, emaitz zoragarriak eman ditu. Nik ikusi nuenean, ez horretzen bere izena, abesten, gang. Zergatik egiten dituzu koroak? Gelditzen como super arraroa, super out of place. No, porque letraren parte da. Like gang. Hori baina lehenengoak oso arraroak egiten ziren, eta gero ere, bueno, trantsizioa oso guai izan zen. Robotics! Trantsizioa, Addison Raetik Katzaizera izan zen fascinantea. Badakitzu trantsizioaren fan handiak. Oso, gora trantsizioak! Ez trans! Energia zoragarri bat gaurko programan. Bai. Jarrai dezagun, Lady Gagaren aktuazioa, bueno, Emmy deserved, Oscar deserved, aktuazio hori da dena. Luka da, lanpara hori buruan, osea, bera da perfecta, bera da dena, irabazi zuen Best Pop Vocal Album. Bad Bunnyk irabazi zuen Album of the Year. Zer gehiago la interesgarria? Gutxi. Oso gutxi, aurten? Nahiko aspergarriak, gauzak diren bezala. Luke aldetik ere Chapel Roan izan zen zerbitzatu zuen bakarra. Triple nipple. Osea, Chapel Roan zeukan soineko, zerbait ditzarren, baina zen oial bat ola jantzita, bizkar osoa el aire tatuaje batekin dela zoragarria. Eta soinekoa,
mantentzen zen pezoietan piercing batzuekin. Titiburuetan. Bai, ez ziren bere pezoiak. Ja, esan zen idan eta esan nuen, klaro, hori guztiz logikoa da. Ez que dira ikusten bere pezoiak, ez duela como una pechuga de pollo edo lako zerbait. Bai, oin bai, soñekoa zapaldu eskero se acabó para ti. Bai. Baina lukada. Baina hori da bakarrik karpeterako, ez gero eventuan beste gauza baina, ber, Lady Gaga ere ematen ditu soineko luzeak eta nork zapalduko luke Lady Gaga. Alfombran, inor, baina afaltzen ari bazara, mai baten 15 pertsonarekin, hori ez dozu jartzen. Afaltzen baldin bazaude, eserita zaude. Then what's the point? Ez nau ziur. Ez que? Ez nau ziur. Ez daitu inor zapaltzen. Grammy-sariak, orokorrean nahiko aspergarriak nere ustez. Egin ziren aldarrikapen desente, aurkezleak egin zion gino bat Nicki Minaji, eta Trumpek salatuko du, Dios, zer egingo. Malegro. Aspergarria, eta gutxi gehiago. Ba, begira, oin berri txar bat. Zein? Esan? Ah. Dituzu egin beste, bat izango da txarra. Bale, guazin irengokoarekin dera bigarrena. Hau da txarra? Ez da txarra, bueno, bai, baina zilaz. Mariló Montero! Buah! A ver. Marilo! Zu ikusuzu zerbait? Zerbait. Espejo publiko. Ez dut aipatu nahi. Ispilu publikoa. Badugu publikoa menere. Bai. Mariló Montero. Eta sartzen da bideo... Ez que, karo, gaia, egungo gaia zen, cruisinga. Eta sartzen da bideo deibidez, trakatra. Badakizun orden, trakatra. Oh my fucking god. Vale, trakatra, norbetek ez bauzta gutzen, da tiktoker bat, lit. Yes, dare. Trakatra, norbetek ez bauzta gutzen, da tiktoker bat, egiten dituela bideak cruisingaren inguruan, saunetan egiten du room tour bat, erakusten du pixka bat, nola bizi duten. Kizan zuen arazo bat, behin azaldu zuen nola egiten zen cruisinga, ez dakin dongo, eliza txiki batean. Gauzak diren bezala, lizetan bakizu gauzak gertatzen direla, den... No, cruisinga egiten zen. Osa, salatu zuten tipoa egiten zela esateagatik. Baina horrek ez du aldatzen egiten zela. Total, kesatzen da tipo hau hitz egitera cruisingaren inguruan. Eta Mariló Montero, the one and only fastest in the world, esaten du, claro, eske, cruisinga dute, eta gero botatzen dituzte zapiak lurrera, eta hor pasatzen bada kriatura bat, haurtxo txiki bat, eta ukitzen badu. Mukizapi hori kontagiatzen da. Eta, karo, la trakatra tiesa esanez. Baina zu badakizu nola transmititzen dira ETS-ak. Ez. Eta bera gainera supertxula, en plan, eskerrak zu etorri zarela trakatra niri azaltzera. Eta la trakatra tiesona, claro. La Mariló Montero uste du ariera egiten el punto del año, bai. Rollo, gero imaginatu hor batek ukitzen duela, mukizapi hori, bai. Eta VIH hartzen duela, edo bai. Giba hartzen duela. Bueno, mundu guztia flipatzen en plan, what the fuck is she saying? Bai. What the fuck is she saying on television? Bai. Gezurra da, evidentemente, ezin da Giba ezer transmititu mukizapi batetik. Bai. Kontua, gehiago, porque claro, gainera, zerari da egiten aur bat, cruising leku batean, no? Igual hori akontua. Zaborra lurretik hartzen. Cruising espazioak, errespetatu behar dira. Cruising espazioa bada, ite kallas. Point. Jarraitzen dugu. Karo, Mariló Monteroren kagada hau eta gero, erabakizuten bertzegun batean trakatra ekartzera platora, berriz hitz egiteko gaiaren inguruan, eta pixkat Mariloren irudia garbitzeko. No? Vale, pues etortzen da trakatra, esaten du, izan zera lotxagarria Mariló Montero esan zuena, eta Mariló Montero esaten du, baina nik ez duen hori esan. Jartzen diote bideoa, non hori esaten du, berak esaten du, no, bez, eske nik ez dut hori esan, nik esan dut, eta berriz esaten du, aur batek ukitzen badu mukizapia, kontagiatzen dela. Eta la trakatraia tiesora en plan, baina ez derari zara esaten. Eta gainera esaten dio, pero a ver, zu badakizu nola transmititzen den Giba. Eta Mariló Montero esaten dio, begira, nik badakit nola transmititzen den VHI-a. Eta la trakatraia en plan, VHI. SIDA, VHS, lo que sea. VHS? VHS? Bai. Mariló Montero? Bai. Zer ari zara esaten? VHS. Eta azkenan aurkezleek, que por cierto, hor zegoen Susana Grisoren anaia hil zen Gibaren... ondorioz. Bai. Wow. Bueno, sidaren ondorioz. Bai, oza, krisia hori da, bere garaian. Bai. Eta gaur, Susana Griso tiesona, eta azkenan aurkezleek esan behar izan zuten, oza, desmentitu behar dugu informazio hau, bai. Giba ezin da transmititu mukizapi baten bidez. Ezinezkoa da. Fizikoki, zientifikoki ezinezkoa da. Eta gaur ikusi dut TikTok bat Elsa Ruizek egin duena, hitz egiten Mariló Monteroren inguruan, eta resulta ez dela lehenengo aldia olako gozak esaten duena. Behin esan zuen,
organo baten transmisio egiten badizute, ez dagoela zientifikoki demostratuta, bere arima ez dizutela pasatzen. Todo binabo. Ke? Zer? Eta beste behin esan zuen, limoiak usaintzea, nazten da? Sendatzen du minbizia. Ez, baina lo previene. Limoi bat usaintzeak prebenitzen duela minbizia izatea. Vale, guai. Marilo fucking Montero? What the fuck is she saying? Oso guai da, deitzen dela Marilo. Ja, eske ematen dio como puntxo bat Marilo. Wow, niego nahi super sartuta historio hontan. Ez fascinantea, hau telebista publikoan gertatzea. Bai. Eta gainera, pertsona hau jarraitza telebistan como si nada. Eta jarraituko du. Bai, eta nabregan bai. Eta telebista publikoaren inguruan hitz egitera ekarri dugu norbait. Baina, hori baino lehena nire betu gauza bat. Umeak. Beti umeak. Niños. Violencia bikaria. Futuro. Arma arrojadiza. Jendiak jartzen ditu umeak erdian, justifikatzeko nahi duen guztia. Eske ezin dut erretzeari utzi, ze tabako pakete bat usten badut lurrean, igual erretzen du ume bat. Claro. Badakitu ze umeak oso famatuki ezten dira hartzeko zaborra lurretik eta hartzeko ahoan. Orduan, ez dakit ze uste dagoen egin behar duela mukizapi erabili batekin lurrian ume batek Marilo Monterok, baino generalean oso falaza da eta asko egiten da konservadurismotik jartzea umiak ora aurrian. No, umiak ez dakite ezer eta zaindu behar ditugu porque dia denak tontuak eta inkapazak eta ez dakite pentsatzen eta bakarrik dakite vulneratuak izaten. Eta gero etortzen da aur bat Down sindromarekin eta deitzen dizu roskon. Horixe da. Bete a la mierda. Eta gero ateratzen dira Elizaren asuntuen testigantzak eta ez dituzu defendatzen umeak, baina hori beste egun batean. Claro. Gaur etorri da. Itzultzen naiz puntura. Zer ari da aur bat cruising leku batean? Zer ari da? Igual eramandu apaiz batek. Claro. Izan daiteke. Orduan, behin Augustia esan da, eskerrik asko suskribatu gure kanalera. Eta jarraituko dugu aktualitatearekin, baina ja gonbidatuarekin zeberak ere komentatu nahi ditu gai hauek, eta bera superizar bat da. Ella viene aquí y comenta zuekin guztiokin. Oria bere lana, Ian Ruiz. Oye, cariño, nahi baduzu hartu aulki bateo zerbait, Lasa egoteko eserita dena Ian perfecto. Ruizen managerra da bilobilatzen garitatik zakur bat. Bai. Ez que dena bere managerrarekin egin bar dugu, ez dindiogu Iani begiratu ere, osake. Osa, nenekin bakarrik zemen bai. Bueno, baitia, zer modu zaude, Ondo, urduri, baina, bueno, ja, asizazte hitz egiten gramiataz, tauzetenataz, eta jarra sutzara ikusi duzu gaiak ez direla oso sakonak. Zer moduz gramiak? Ba, hola, osa, un purrut. Nik gauzat esan behar dizuet, baino Best New Artist Addison Rae. Ja, totalmente. Es Olivia no sé quién, osa... A ver, que berare fantasia da, baina... Nor da Olivia? Ba, karo, es que galdera iguala, osa, amor. Ba, ez dakit, da una one hit wonder, bere bestia nola son. Addison Rae ez bezala dala una serie hit wonder. Karo, no. Addison Rae... Fruia dira bat baino gehiago. Addison Raek etapa bat markatu du bere disko berriakin. Fame is a gun and a pointed blind. Los vocals, gaixua. Bueno, la mejor, Es que ez dira behar vokalak, eta hori itzengo dugu Superbowlaren inguruan, baina ez vokalak ez dira beharrezkoak, ja. Vokalak... Kontsonanteekin bakarrik hitz egin dezakegu. En plan, erra nahi dut. Ongi abestea, ja ikusi dugu. Fantasia ematea, oraindik ez dugu guztiz ikusi. Nik uset jarrera nebai da hola gakoa, Nik nahiago dut Katzai ikusi 11 aldiz, ezenez Adele. Sorry. Eta bokal hauek? Katzai, bueno. Koreografia hori, dance break hori. Dance break hori. Perfectas, muñeconas. Pero es que zitzein ni esa bestu, porque madre mía, nere timpanuak, o sea, Grammytan cagándola vocalmente. Boa, baina ez gaizki. Oso gaizki. Esaten zuten, usu zoiaren prekak esan zuela izan zela beren humiliation ritual. Badakizu, Illuminatietara sartzeko egin berdela humiliation ritual bat. Esaten zuten hori zela Katzai humiliation ritual. Ez nekien. Bueno, a ver, gaixorik nagoela. Eman ezkularen botu. Lehenengo barkatu, ze gaur hobe baino aurreko bi atalak, inescuchables, sentitzen dut, osea. Wow. Bueno, ni etorren ez da sendatu zuzera. Oh my god, mi esker. Bajarituko dugu aktualitatearekin. Venga. Eta urrengo pausua da Super Bowla. Zer ditu zaizu Super Bowla? A ver. Osa, Bad Bunny zatiak ulertzetxe, bueno, nola da honegora estatu batutan, ba, bueno, atzeko mezu hori garrantzitsua da. Baina, a ver, nahi honun beste bat.
Es decir, pues, yo que sé, una Miley Cyrus, una Ariana Grande, que bere urtia izan da. Berriz Lady Gaga. Cynthia Erivo eta Ariana Grande, biak elkarrekin, izango zen fantasia. Ariana Grande bakarreketu ningo. Atzo ikusi nuen TikTok bat zela, datorren urtean bar dugu RuPaulen halftime showa. Boa, bekateria. Total. Baina, bueno, Bad Bunny, barkatzen zaio, sekreston ondo indu. Oso ondo indu, mezu oso potentiak transmititu ditu beharrezkoak oaintxe bertan, estatu batutan, ze bueno, menudo circo. Menudo circamen. Circamen, osea, izotza ez dago. Izotza ondo. urtu behar da ja. Urtu behar da, ja. Baina bai zuei, zeiritu zitzaizuen ondo, ez? Neri me fascino. Beira. Nire ustez, Bad Bunnyk, Bad Bunny ez da vokalista bat. Ez. Bad Bunnyren bokalak ez dira fascinanteak, evidentemente. Bere dantza gaitasunak ere ez dira fascinanteak. Ez. Bera simplemente da hot. Egite ditu abesti zoragarriak. Eta egin duena da oso ongi jolastu bere kartak. Egin du eszenografia bat, ez dela inoiz egin Super Bowlan. Total. Kontatu du historia bat, ez dela inoiz egin Super Bowlan. Super Bowlan oso erresa da eramatea 200 dantzari, su artifizialak, eta egin hor zerbait fascinantea, Lady Gaga, Beyoncé, Katy Perry, J-Lo eta Shakira. Madonna ez. Guai, Madonna. Baina eske Bad Bunny kontatu digu historia bat. Bale, badakigu dela pixka bat, no, zuritzea, pixka bat dela como... Zuritzea? En plan, bai, latinoak nora gustatzen zaizkigu, gero ez zaizkizue gustatzen, en plan, no? En plan, hor da, ondo gehatzeko. Hori da. Baino, mezua fascinantea da, historia fascinantea da, momentu batean agertzen da Lady Gaga salsa abesten. Perfecta. Hor erosten zaitxusta da. Dera perfecto. No, niri gustatzen horizetan, ni ez nekin Lady Gaga martzen nik. Nik gustatzen horizetan, eta me estaba gustando fantasia. Baina rumoriak eontzian, Bai, horregatik. Ze Grammytan oso lagunak ikusi zian Lady Gaga juntzan Bad Bunnyna, kual amiga, eta karo, nila horrezan zoze dator. Eta egin zuten izan zen fascinante, baina orokorrean irustez, izan zen superpolita. Eske dena, Grammya nola ematen dio bere txikitako pertsonari. Kontatzen, bueno, hasieratik, agertzen direnan tipa horiek azazkalak egiten, beste batzuk jolasten, no seke, gero salatzen duenean ere apagoien kontu hau, dena dira fascinantea. Eta irustez, oso ongi jolastu ditu bere kartak. Badaki beran orain iritsi daiteken, bere bokalekin, bere txoarekin, eta egin duena da, zerbaitetarako erabili. Nire izan da fascinantea. Bai, que fuerte. Nik ez nuen ikusi. Baina badakitzue, konturatu nintzela duela gutxi @BadBunnyPR Instagramen dela Puerto Rico. Bai. Karo. BadBunnyPR. A ver, eske reggaetonero asko behin brutal. Horregatik, horrela komuletilla bat usten eban zela. Badakizue Bad Bunny egon zela hemen, barainainen. Bai, 15 eurogatik soto baten kantatzen. Nire pixukidea bertan egon zen. Benetan, 2017 urtean. Bai. No habías nacido, chaval. Bad Bunny zenean, bazen norbait ja, ez hain norbait. En la Jet Set egia da, Jet Seten. Igor fact-checkinarekin. Jet Seten egon zen, bai. Igorreko 15 urte zituenean. Eta orain begira. Egon zen Bad Bunny. Gaixua. Nik hori denukan. Gero jendea izan da oso astuna nire ustez, Bai. Ai, si ez duen gehabesten, ez que zenari da Lady Gaga hor, ez que no seke. Ai, txika, beta la mierda. Sacar pegas por pegas, osea, ya está. Osea, ezin du ondo pasa, ezin du ikusi zerbait, celebratu, ospatu, ondo egala pasatzen, maitasun aldarrikatzeula. Ez dakit ja, bale, no? Osea, beti zehose dakau. Bai. Eta berez dugu jarriko orai Bad Bunny dela El Salvador de la comunidad latina. Ez que inork ez du hori esan. Badakigu, hau zer den, badakigu non dagoen, badakigu dela gozta supermercantilizante eta superkapitalista, noski, baina bueno, sartu da hor mainstreamean, jarri du bere bomba txikitxoa, eta nire ustez bada zerbait. Eta gainera den egin du gazteleraz. Bai, kanta guztia. Ez da fascinantea, eta ez du azpiriturik jarri, ez deus, el supertazón, o sea, supertazón. Ez da fascinantea. Ze maja. Bai, egia. Ba, hemendik zorionak Bad Bunnyri bere lanagatik, eta gure eskuminik, sakonenak eta doluminak estatu batuetan pasatzen ari diren komeria guztiei. Ez dira betiko garaionena. No, ez que jarraiz. Da preocupantea. Eta ez da preocupantea ere. Alemanian gertatu dena futbol arbitro batekin. Ui. Vale, norbaitek ez baldin badaki, badago arbitro bat, bere senarrari, bere, nola ez da? Bere mutilagunari eskatu ziola, ezkontzeko, hor, egiten un heated rivalry dena perfecto, publiko, jogurina boromaria deitzen, geratuko diot. Hor publikoa, no, eskatu zion ezkontzeko, esan zion, muxua dena perfecto. Ez dira, pasa, ze, aste bete? Gutxio, egun batzuk.
eta, bueno, arizten jasotzen amenazas de muerte, dena perfecto, eta zegertatu da, joan zirela, 3 tipo bere etxera, eta jipoitu zutela. Ey, pero se pueden casar. Eskerrak. Bueno, karo. Esan nahi dut. Egia, bai. Eski oraindik ere badugu asko egiteko, badago asko borrokatzeko, jendak uste du ja dena perfecto dagoela, eta no está todo perfecto. Que die bizi ez gai. Esan nahi dut, ez diot kendu nahi, asuntu hau, baina en plan, politika identitarioen garapena da fiktizioa. Zeren eta politika identitarioen gailurrean dagoen pertsonarik diskriminazio gutxien jasatzen duela dela bikote zizgai txuri monogamo bat, da aste baten periodoan doxeatua eta jipoitua. Orduan, hortik azpirago dagoen jende guztia, pues imaginate. Baina, muy mal. Oso gaizki lotxagarria, Bai. Ta bildurra mateu, ez dakit. Nei bildurra mateit. Eske gauza bat gero esatu, zertako berda Pride bat, edo zertako berda ola egun bat aldarrikatzeko, o hasta emakumean egun bat, pues oaindikan lan asko da olako iteko. Kariñaz. Eske jendeak uste du, ez dakit zergatik, hau ez dela gertatzen. Amor, eski gertatzen da. Eta egunero. Eta gertatzen denean ez dauka estaldura mediatikorik, eta ez dauka difuziorik. Hau publikoa izan da. Hau publikoa izan da, ze futbol munduan gertatu da. Baina hau gertatzen da, egunero. Eta ez Alemanian, hemen Iruñan gertatzen da, Azpeitin gertatuko da, Bilbon gertatuko da, Arrasaten gertatuko da, ez du nagoa zara? Zarautzen gertatuko da. Seguro, gertatzen. Zarautzekoa zara? Bai. Beira. Si es lo más. Fascinante, surf. Bueno. Ez baino egia da, eta bildurra mateu da, eske honek eukiulako azkenian erantzun mediatiko bat, baina eske zu kala jute zaugia erostea da, seguro oso ikusiko zula. Ta ena esaten bakarrikan jo edo violentziak baizik eta ez baino bai. Berdintasuna ez da funtzionalki existitzen. Vale, jarri dezagun zu bestela demora joango zegu azkar. Eta ondikan jendia Izaro aurdun dago. Oh my fucking god, bere proiektu berria aurkeztu du. Me encanta. Arkitektura eta guau. Aurdun dago. Ez duen espero. Nigre ez, baina en un espero la revueltan. Ja. Osea, batean anuntzioen dula la revueltan, ¿no? Bueno, claro, supongo jende gehiok ikusteko, digo. Imaginatzet, bai. Imaginatzet, eta ere esen un espero 2027ko ataula kontzertu bat, kariña. Hori oso guai, get your tickets. Sí, get your tickets, bihar ez dakigu zengo deun 2027. Gainera ez da bakarri kontzertua, porque daude como taller artistikoak, txikipark, pintacaras en el concierto de Izaro. Izaro, etorri Flop Kulturara eta konta iguzu azter den, eta gu joango gara tallerretara, Hori da, invitau. Eskerrik asko. Urrengoa. Ja, azkari otegatik, Bai. Rosalia egonda Special People Cluben. Ikusi duzuen? Bai. Lo más, Eta? Bueno, momentu hori. Bai, momentazo, baina, karo, uste denuntzia bat jaso duela. A ber, hasi dira erretzen, elkarrizketa bitartean, ne ustez ez dago arazorik horrekin, en plan, ya está. Atzo galdetu zidaten, Flop Kultura notziko zenuketen erretzen, eta nisa nuen, Igorri galdetu barko diogu, baina nigatik dena perfecto. Nor galdetu zizun hori? Badakit, nork. Orduan, utziko zerigukete hemen erretzen? Ui. Zensura, Igor, zensura. Bueno, baina men... Si, zu beti erretzen duzu hor kanpoan. Noiz beti marko dugu espezial hor kanpoan, eta orduan ja denak erretzen. Ez dugu erretzen, Bueno, nik utxiniz dut erretzen. Ez nik ez. Ze, ekizitu nazka maten ditegia esan, baina bueno. Usaiak, ez? Bai. Baina, salatzea hori, tio, ez daude beste gauza batzuk, ezkatzeko. Osa, que pringadas hori salatu. Adibidez, Rosaliak ematen dauela daukola egin da lobotomia bat para llevar. Tu, niretzat da, hain placenta ez dut soportatzen. Tio, nire gustatzen zaidan, bera. Baina, elkarrezketan irutu zitean, ez zuela deus erran. Deus, dena zen como, bai. Eta ez dut kondenatuko... Bueno, baina ulertze jotez, azkenengo elkarrezketaten kagada bat intzun, que si los sismos, ta... Nire uste joan da, soy una prinkadara... A quedar bien. Un poco bai, hostak diren bezala. Pues hija, ez dakit, nik bai ez dut kondenatu behar sub, zedenak daude jolas berdinena jolasten, eta behartzen diote... Gonbidatu honek eukitera, eta seguramente goitek esaten diote, oye, vamos a traer a fulana, eta bera, pues vale, orduan dabil como participatzen elkarrizketa honetan, baina da dena como hain superficiala eta hain... Osea, esena publikotik aterata, uste dut Rosalia izango zela soy una pringadaren bulietako parte bat. Total. Bere garaian bai, zarantzarik gabe. Orduan da, en plan, bi pertsona honek ezin dute klikatu maila fundamental batean, go. Rosaliak esan dugu bat kezkagarria dena elkarrizketan, dela
ChatGPT erabili zuela letra batzuk sortzeko. Koña. Berak esan zuen elkarrizketan. Esan zuen que mierda bat egin zion eta ez zuen erabili, no seke. Baina lotxarik gabe esan zuen ChatGPT. Mierda bat ez eginez gero erabiliko zen. Eta ikusita, elkarrizketa, eta ikusita ze plazenta den, nire teoria da Rosaliak ez dituela bera bestiak idazten. Baina nago, 100% segura Rosaliak ez dituela idazten bera bestiak. Hombre, bat dituzte como writing credits. Bai, baina berare bedegungo akreditatua. Bera ere, porque berak esango da. Baina nire berak ez dut deus egiten, sentitzen dut, osea, da hain placenta, osea, hain ez daki deus, que digo, buah. Baina gustatzen zaizu Rosalia, no? Ez. Zein da zure testigantza honen inguruan? Niri gustatzen zitzaidan, A ber, nei Rosalia, eske pila gustatzen zait. Baina, bueno, egia da azken aldian, ez detela hau oso altu esaten, ze, bueno, elkarrezketetan emateitun, pizkat kuadroa izaten ari da, ez? A ber, amor, niri gustatzen jat Lana del Rey bere senar fatxarekin eta bere total albumekin. Eta Lady Gaga ere batzen da un kuadro. Ezin da egin victim blaming, ze ez gara gure artiston akatzen responsable. Oin bai, Rosalia, azken bola honetan egiten ari da ridikulua maila handi batean. Eta nire ez da, aratago de zer esaten duen ismoen inguruan edo ez, no me la pela, baina bueno. No da, performance guzti hau de lobotomizada. Bai, muy de mística. Eta dauka orain jarrera hauke nik sentitzen dut, baina gorrotatzen dut, que dauka ere amaia ote, eta guzti berke dira como, bai, no me depilo. Ai, chica, de verdad. Eta como oso garbitzailea denarena, garbitzen dute kristautasuna, garbitzen dute espiritualidadea, garbitzen dute el chat GPT, garbitzen dute fascismoa, eta da, toda la movida del clean look que jaitz egin dugu. Nahi baduzue musika ona entzun, bilatu YouTubeen Ur Goiena, Ur Barrena, Maruxak, Albina Stardust, Aiert, Labar, eta Olat Salvador, eta Imarzeta, dena perfecto, Euskal Herriko Lady Mermelad, entzun dela temazo bat, Igor, bilatu YouTubeen, te lo digo. Total. Eta jarriko dugu pizkatxo bat, eta temazo bat, Ur Goiena, Ur Barrena, entzun duzu? Ba, hombre, hombre, gaina esta historieta jonun en plan, chicas, entzun, osa, locura, Videoclipa, locura. Osa, pizkal lioa inun, en plan, historiakin, ja. Baina gero ya, Da pizkal liantea, baina. Gero ya ubika unitzan, ta, osa, una locura indezuena, Mil esker. Zora garria. Kredituak gehien bat, Iker Maka eta Mireni izan direla, bueno, artistak. Pues artistas divinas. Bueno, a ver, Aiert, eske. Zuzenean. Eske bokal hauek nola dira? Eske Aierten ahotsa, ez bau, Aiert egon zen gure podcastan zuzenekoan, Aiert Alberdi entzun, porque da fantasia. Eta orain ja, hasten da lo bueno. Zuekin guztiakin, esklusiban. Videoclipa jarri duzu, karo, ez dago plataformetan. Aurreratu como 30 segundos. Ez da, atzerago. Azten denean aukarire partea. Orai. Konponduen pospo. Eske... Brazilian funk. Rosalia total. Videoclipa da. Locura, Ez zer unotza pasa. Kristona. Eta hau da podcastaren bestea, ja. Ez da fascinantea sentitzen dut, ez da kristonotza pasa nuen. Ez dakit badakizu, baina hau grabatu genuen duela 2 aste, ez gehiago. Ez nire zatia, xorroxinen grabatuta, kristoren hotza pasa genuen. Baina, merezi izan du. Eta horregatik ezin dira entzuna, botako kapituluak. Horregatik zure mukiak. Izan daiteke. Babeitu. Claro, gero ni, zergatik nago gaixorik, ni hor embragas vivas. Osea, bueno. Claro, despelotate zabaten, urjauzi baten aurrian, claro. Baina, bueno, dena perfecto. Eta horrein guazen musika honetik, musika txarrera, eta bukatzen dugu aktualitatearekin. Luna aquí! Luna no está aquí. Nire pixukideak esan zuen bezala. Wow. Oh my god. Gaixoa, A ber, nik ikusi dut Luna aquí zuzenean, eta zuk ere ikusi genuen behin aurkezpen batean. Y no también. Baina, bueno, ongia besten du, badu bere gauza. Baina dau, espiritualki. Hain gaizki. Bai, ez da pa los Grammys, bai. O sea, no, fatal, Nork egin zuen okerrago, Katzai edo Lunaki? Es que zaila da, baina igual... Es que Katzaiek tenía presencia, baina es que Lunak... Ja, es que bere
bere energia zen arazoa. Nei pizkat gogoratu zin DBH lauen eskoletan inauturitako... Bai, lehenengo azten zarela belauniko. Bai, eta gero la alde batea da bestea, ba, hola. Bai, jogurina goro, ba. Luka ere, niretzat Luka zen sin más, estenografia zen sin más. Luka ez zen sin más, Luka zen itxusi. Bai, Eta nik esateko Luka bat itxusia dela, izan bida itxusia. Gero batean joan zela, antxetatearekin, no seke. Gaixoa, Ni bai joango nintzen. Igual, aser ez dakit, nik ez dut kriminalizatu nahi, eta la pobre está pasando lo que estará pasando, Baino, nahiko... Pertsona hau ez dut ezagutzen, eta emendik muixo handi bat, porque izango du bere rekorridua eta bere bizitza. Oin bai, kanpotik espektadore bezala, darama hainbeste denbora dando palos de cierre. Bai, gaixua. Eta pertsona honek egin du septiembre. Voy a matar, egin ditu temazo batzuk, claro, voy a morir horietan de bai. Benidorm festekoa, bai, claro, autotunaren movida hori eta dena, eta sin más. Gaixua, espero, ondo da, hola, bukatu dugu aktualitatearekin, zema dara magu, Igor? 40 minutu. Venga, Ian, orain 10 minututan, nortzara zergatik etorri zara? A ver, eske kasetaria naiz orduan. Venga, Ian, Kiki edo Bouba, nortzara? Venga. Eske, honekin dudakatze, karo, ni beti naiz oso happy flower, baina ere naiz, lehengoko anepen kapitulan ikusen, como que, pizkat zu señala como poema irakurleo, liburu irakurleo, nien ez bate hola. Zaude jantzita flop kultura edukia, inditzu zure risa, ez kasetaria. Hombre, kasetaria naiz, lana, Baina, karo. Call her. Call me, please. Bueno, call a la repre. Bai, a la repre. Nei, zuzenen ez porque me agobio hainbeste mezukin. Me voy con ansiedad, nik uste Kiki, esate zuzue. Kiki, Nik baten diazu más vibes de Bouba, baina, bueno, gutxi ezagutzen zaitut. Karo, nei me conocéis de... Horregatik. Nik ezagutzen egin dituzula... Nik uste zarela, Kiki. Estás de San Blas todo perfecto. Karo, sí, un cuadro, o sea, fatal. Ez baina, karo, behin ja konfiantzaz hartzesunan erekin, o sea, te quiero decir... Nere bealde hori dakat dala un poquito... Oh my god. Beira, bai, ez ematen. I am Sasha Fierce. Bai. Ni atinaiz gozoa alde guztiak. Vale, pues beste Kiki bat. Uste dut orokoran Kiki gehiago Bouba baino, Ez que gelditzen dago beto. Bai. Imagineo programa batera fatia eta zetea, no naiz Bouba. Pues ni naiz, eta Siermen Dino eta ere bada. Bai, eta zuek bioko. Eta badago jende gehiago, ni ustez Izaro ere da Bouba. Galdetuko diogu gure urrengo kapituluan. Bueno, Ian, konta iguzu, nor zara? Bueno, ni naiz Ian Ruiz, meneo. Zarauztarra, 22 urte askat. Hain gaztea. Bai, oendala gutxi bukatuet karrera, kasetarita. Eta ez dakiz egio esan, bueno, euskal eduki sortzaia naiz, esan dezakegu. TikToker, biba. Bai, TikToker. Gero erai podcast bak. Wow! Horendik ez gara podcastan, ez gaitu gonbidatu. Espazio promozional. Whatever. No, etorri berdezue kontuan, ere kuadria dena izan dit que me da lotxa. Deciros, ez dakit, porque es tan cutre, en plan. Pero hau ere begira Aulo más da. Guk esaten diogu jendeari tamien eskutre. Ez, baino bai, etorriko zazte, oain pizkatu porretan nao marmarrianekin. Marmarrian deitzen da? Marmarrian, en plan, marmar ian, ni ian. Hori ez dut. Claro. Baina, ordun hori, oain oporretan nao, bueltatuko gea gogotxu, eta... Non dago entzungai? Entzungai YouTubeen, Spotifyen. Ez, YouTubeen hobe. Ja, eske Spotify... Hobe YouTubeen. Zer gainera YouTubeen doainik da. Bai. Entzun, eta erabiltzen badituzue, begira, trukito. Jartzen baduzue Brave, aibiz iPhonean, rollo Brave da, rollo Chrome bat, edo rollo interneten bilatzeko zerbait, ez? Hor jarri dezakezu YouTube, eta blokeatu mobila. Eta jarraitzen da entzuten. Bai. Hau legala da esatzen. Pues ordun YouTube. Hor dago, oza, legala da. Aplikazio bat, nik erabiltzut aplikazio hori, eta hola doa. Zugartzen duzu, blokatzen duzu, eta entzun dezakezu. Pues oringo, ba YouTubeen, da fantasia, YouTubeen, dena YouTubeen, doainik, dena perfecto. Bai, eta hobeto ikuste zait horla, YouTubeen. 4K. 4K, literal. Bai. Orduan, marmarrian, TikTok, dena perfecto. Todo perfecto, bai. Gu ezagutu ginen, egon ginenean zure, bueno, a ver, zu klaseko lan batzen, ez, podcastura. Zezen itxun, 15 urte? 15 ez, oza, 16, oza, no, fatal, Baina bai, oza, EH1 euskera egunian itea nola da, irrati maratoia. Vale. Ta guk esan genon, well, ez ditugu ekarriko beti, las viejas de siempre, invitau bezala ze beti ekartzeitu. Vamos a traer a otras viejas. Betiko, bueno, beti ekartzeitu kasetari, en plan, bakizue, ez den da hemen gaizki gehau, tan guk esan genon, bueno, amores, zeba ez zuei, ez, ta deitu genien guk, kistona hotxena jartzen, bueno, aldezu ete horri gore gana. Dimos un latxe, baina, bueno, etorri zinazte. Hori badao entzungai? Esango nuke baiet, baina dago entzungai maratoi dena. Claro.
Ez da behar entzutea, ez genuen erzten esan hain. No, baina... Etan esan hain woke gure partez, ez, no? Ni uste que denak dut en hor, es que goera pixkat arraroa, porque ginen gu, hor zuten como irakasleak, nire irakaslea hor guri zuzentzen. Eta web plan, bai, dena perfecto, lavativa, no sé qué, prolapso. Hori esan niño, ai, que maravilloso. Igual ez duen hori izan, baina plan, gure gaiak eta irakaslea hor, irakaslea zela una mariliendre. Bai, hombre, guk esan genuan. Bai, una mariliendre viva. Guk guarekin que nota una genekala, ze in baino lehenu ja esan genuen zuek etorreko zinaztela, eta ja, bueno. Encantada estaba. Etorri zen, bai, gure gana, mas maja. Bai. Ta komentau genuen, hau igual bada aurrera goitia, baina EH unitia Drag Race moduko bat. Bai. Como un taller, hola, zen ikuste. Marko genuk ez zerbait. Claro, guain EH un bapatean asako gauza iteitu. Ja, orain mogollon. Claro, justo jute ganean, no? Ja. Digo. TikTok. Bai. Oso aktibo zabe TikTok. TikTok. Segway, bai. Ez gira uste, como gai guztiak zer da TikTok? Konta egozu mez. Zu TikToken ibiltzen zara. Bai. Zer muzik uste duzu adibidez Euskal eduki sortzaileen mundua TikToken. Konta egozu. Bueno, maravilla, lehenengo gauza. ¿Qué decir? Arpegi horiek ez dakit. No, vale. Ez, egia da, ni hasi nintzen pixkat, de hecho, zuekin elkartu da gero, hor pixkat, motibabu nintzen, eta esan, bueno, iningoet pixkat, hola TikTokak, ez dakize. Ta ikusi nunean, jende gehiok itezula, ja, el nivel de lachismo nere burua inekana, pixkat, hau solo txori, kendu intzitzaiten, hola, Bai. Vale. Que alare ematetela, oza, lotxa ematen naiz nire buruai, baino, ikusen un jende gehiago kitezula esan un, bueno, zeba nirez, no? Queridas, oza, gaina komunikatzai, ez dakize, pues, bueno, iningo deu. Ta gutxinaka gaina zure bai teituzu zure bai, zure blogak, madre mia, denak kuadria osoak pek, mundu guztiak nahi du itzultzea. Bai, naiz cuando me dé la gana. Ja. Bueno, lasai, oporraldi bat. La página es mía y me voy a casa. Sí, baina... Beti berdia opor batzuk zesariak ere bai bere lana daka, mene mateu ezet. Ta zure buruan gane bai lanketa badaka, esatezula, ai ama, igual gaizki ikusten ez, berriz dena grabauko, eta ikusten ez dakit nun gaizki bat. Gero gainera TikToken... Lo dejo! Ikustea. TikToken azteko saritzen da... Konstantzia alde bat. Nik ez dakat. Egunero igo barda zerbait, dire horitzen zait terriblea. Nik ez dakat hori. Edo bi, edo hiru, edo lau egunean. Bai, eta gainera izan bardina gauza como super azkarrak grabatu, eta igo, ediziorik gabez, deus gabez, hori ere ez da penalizatzen, baina ez da saritzen. Baina zuk hori usuario bezala ikusten dezu, nik ikusten ditudan bideoak ez dira, ez egunerokoak, ez azkarrak, nik ikusten dut, TikToken benetan ikusten eta jarraitzen ditudan kuentak, adibidez, estofado perpetuo intzauen tipo bat 300 egun zopa berdinetik jaten. Horrek badauka edizioa, badauka bere lana eta badauka bere kosa. Horda, nik ez naiz somatzen. Uste dut dela TikTokek saritzen duela ikusle gehiena izatea, eta ikusle generalaren gehiengoa diela 11 urteko pertsona lobotomizatuak. Eta nik publiko hori ez dugura. Ja, total. Hori ere egia da. Eta gero asko TikTokek asko saritzen du normatiboa izatea. Hombre... total, si dau jendia bere pagina osua dela guapa izatea. Bere pagina osua, feroz. Ez que nik hau komentau nahi zuen, eta izue arrarua egiten. Bapatean ni paratin nao, zuretzat. Eta ikustet bideo bat, norbait, berdin du mutian eskaz bitara, hola, guape, eta bapatean fonduan, euskal abesti bat, super... Benetan? Eta behek bitartean, benetan. Nik hori ikusi dut. Nei hori etzaitateatzen. Niri badego zatzuk, un latxe. Osa, pizkat kontrasteak harritu iteit zesatet. Oh my god, kantak ez du pegatzen, ponme un Lana del Rey o algo, no? Porque da en plan, badabitzaten lip-sync egiten, baina como oso gutxi. Bai, hori ikusi dut. Ta pizkat bitartean outfita erakusteuela, se suben ahí la pierna, hola. Eta gero dago rage bait fenomeno guzti hau non zuk hori egitea gaizki bideratzen du jendia komentatzia. Amor, esto no pega, tarduan dugu eta da pizkat, niretzat sentitzen dute, baina pizkat como un poco pick me, un poco tipa bat en plan, ni ere txosnera, na. Baina eske TikToken behar dezu pikeatua izan. Hombre, baina dao behar bat, ante todo, fans. Si yo pudiera, egingo nuke ere ziur. Claro, es que hortan, hijoan, nik ezidet kamara horrian jarri hacerme la guapa, porque es que es, cariñas. Baina, bai badao joera bat, erakusteko, hori, euskala bestiak entzute dituzula, zure kuartuan hiru ikurriñazkazula, txosnetako 8.000 baso, piñak, tal. Hori, da en plan, soy una chica normal. Claro, osea, ni euskalduna naiz, euskalduna naiz. Total. You better call Jurru. Guirurak euskalduna gea, baina ez da kao... Eta haiek ere, baina ez da,
ez dago beharrik, beste erakusteko, no? En plan, como, buah, bueno, sin más. Gero badago jende oso divertigarria. Nik duela gutxi deskubritu dut tipa bat, beti egiten ditula bideoak bere lagun batekin dagoela New Yorken, ez dakit non dago. Eta holako botak hain divertigarria pertsona hori. Oie, bakizuet guazenekoa diala, no? Bueno, izan zian. Ez nekien. Izugarrizko kajidako teor sartzeko botak. Bueno, Louis Vuitton. Niri, un popular opinion, ez zidan grazia egin. Baina mendik musu handi bat, zebasa izate berreskuratzen pixka bat como Guatemank registroa, eta hori bai egin. Nei batzuk bai, bestatzuk, bueno. Igual beti gauza bere egitea, pues ir más, baino batzuk, oza, ni, me biba eta jarraitu nuen en plan. Period. Klik. Gero, jarraitu nuen aspaldi tipa bat bizitzela como borda batean, edo etxe batean, eta kontatzen dugun bere bizitza. Eta berri izan ari zen borda? Ez, aritzen Olatz. Eta me fascinaba, eta gazu ez erigotzen. Kotajekore. Gero daude Janire. Bueno, mitika Janire. Divertigarria. Ane Urresti. Axel? Alex Etxegibel, tiriz da Alex. Bere arrebarekin, eske. Ikonikaz bilak. Ibai Romero, por las precarias, por las no binarias. Honena, Ibai Romero da TikTokeko kontu aldarrikatzaileenetako bat. Bai. Ta hori berdare bai, ez? Zerenago de oso jiji jaja, baino bea beti da hor. Woke is back. Woke is back, total, berekin. Bai. Bai, egia da. Zoragarri. Ian, sinisten dezu Ian? Ze? Inteligentzia artifiziala. Ez que nahi nuen txiste hori egin baino ez da. Ez. Nahi zu kalditu bai zaudela, klub oso esklusibo batean zu ere bai zaudela, dela muleta resistentzia. Bai. Oraindik, pasadie 15 urte, baino oraindik jarraitzen dezute klubean. Uste dezu muleta dela zure nortasunaren pilar fundamental bat? Nik uste baietz baino, muleta baino gehiago, nik uste flekilua. Bai, ez que dakazu pak guztia. Karo, bai, muletatzetik eta txatza. Nik ere horrela eman dut eta me encantaba. Baino, jarraitzen duzura itak mozten ia. Obvio, por las precarias, claro. Ez gainagoen ere pelukiak itxi indu, eta ez dakat inor, claro. Ke hago, nire aita. Bai, eroskin, makinia bat erosi 16 euro, eta ta. Ez que, muleta da munduko... Hori da bonding, Muleta da munduko gauzarik erosoena. Ez duzu deus egin behar. Ez. Batan ez zait moztu hasi pixka tiki, eta rapatu aldeak. Punch. Ta algo bateak atzaitzula, pues te pones un poquito para el otro lado. Hori da, ya está. Nik uste galabaz, aurpegia. Simetria ez da naturala. Simetria ez da unibertsuan existiten den zerbait. Ta aspergarria ere, bai. Egia da. Naturan ez dago simetriarik, Daniel. Bai dago. Non? Pues yo que sé, hartzen badezu labezomorro bat amostu erditik, bi erdiak boniak dira. Ez da simetrikoa. Y el Taj Mahal... Baina hori ez da naturala. Claro. No, you see my point. Claro, gure muletak ez da simetrikoak. Ez da izango, imposiblea da. Gainera, zidere ezak ezagertatzen, negatzen zait, rapatzen dudan nero, pixkat gehiago egotzen naizera, nahi gabe, pero da como, Eskulet. O sea, me quedo calva. Bai, como... Rusexua. Pizca, no sé qué, de repente, ay, un mechón de pelo, en plan, bueno... Bukauko de rollo FK Twix, en plan, un año iliakin. Zure laguna Terese, en plan, un flequillito y ya está. Bai, total. Ez, baino, onena, muleta onena, o sea, me encanta. Leno, ez deus esenisteko baino, eramaten hori lia rollo Justin Bieber. O sea, bai, sinisten dut, segatik ez nuke sinistuko. Champiñón, bai, nik uste homosexualia denak eraman deula, la verdad, en plan... Alde batea da mitiko demorosoan, hola. Hori nahi zen. Gainera el gestito. Daukot ligamentua jodituta benetan, bizitza solako. Nire fisioan nago, porque, claro, demorosoan hola. Ba, nik azat, arago jango naiz. Nire gatatzen zait, ni beti eraman duela flekilloa alde ontara, no? Ezkerrera, eta incluso begia tapatzen, no seke. Begia tapatzen, ¿cuál emo? No, ez hain beste, baina como que se te cae, no seke, eta ya te la pela, en plan. Eta jenda izten, baina ikusten du zerbait. Ai, txika, bai. Obvio. Eta gertatu zen, como un deje, eta ez hori da horregatik, ni beti ibiltzen joaten garenan jabarraiz alde hontan. Ez dinaiz joan beste aldea. Claro, porque jabarraiz, eta nire ustez 100% da flekioagatik, que jaututen nago alde hontara begiratzea. Gauza izu pizkat, kolako gestua bai. Bai, eta ziur nago dela horregatik, Gero jendak izaten du, da, no sé qué, del misticismo, de nola sentitzen. Bada mistisismo horren inguruan, bai. Bai, versatil. Espazio, baina da orokoran espazioekiko, nola esertzen zaren, non esertzen zaren, non jartzen zaren, dena dukaz zugan como energia bat. El feng shui. Karo, zu horrez izan pizkat negola behiratzeko. Claro, horrean nago pizkat dezeroso. Bai, niri ez nau begiratzen. Da, ordena gaioagatik, nagola alde honetan bertzenaz. Baina zuk ez da kaso flekilloa. Ez. Bueno, horrezko orain naiz toda una moja. Eta naiz ia luze guzten, espero dut laster luzea izatea. Hombre, la mía, bezala. Lit, claro.
Lam-ian. Joder. Digo, da nire ustez jendia aspertua. Gure txistiak. Jendea joan daia. Saldu de su podcasta. Egon zara Londresen? Bai. Zer modu, izan duzu romance londinense. Fantasia, bai. Hori bai, ez. Romance, ez, ojala, no? Azkenean. Ez dakit, asko gust... Nire lehenengo aldia zan. Ta, me ha encantau, baino, bai egia dela olako irita juten izenean, falta zaitela, nun daude kuadrillak kalian, nun dao pintxopotia, oza, ez da olako bizitza, sabes? Nun daude txosnak, nun dao sagardoa, eta tortilla patata. Ikurria txosneketako basuak, Londresen, no? Ez, baino, me encanta, oza, asko gustau zait, baino, ez dit, oza, ez dit harritu. Ose, ja Big Ben dago zei denak interneten beti guztitugu. Du, total. Jande sufficient chips. Hau, hitz egiten lagunekin eta como, baina nola esan dezakezu hori. Tio, Big Ben ikustea TikToken, edo interneten, edo ikustea persona, dago zabera. Bai, gaianik enun ikusi. Osa, hor ginen, baino, enitzan gehau, hola, osa, ja, foto, osa, ikusita dakat ez dut berde targazkia berekin. Eta gero gainera da, como, erloju bat da. Bai. En plan, eske, baina barotikan Elisa da. Ez da, zer, ozakit, niri ez begiratu. Ez dakit zer estea den. Bueno, eso es importante izango. Zerbait importantea, me la pela. Ze gainera hori, me la pela. Bai. Talbaki jampala. Noria bat dugu hemen Iruña San Ferminetan, en plan, gauza bera da. London, cariño mío. London Bridge, como decía Fergie. Da como... Pero... No sé, nik uste ja oso erretaz kaula Londreseko da hiri famatutako, ez dakit toki turistikoak. Osa, ni bain juten egin Nueva Yorka da Estatua de la Libertad, pues me da igual. Pues era verdad. Urrengo udan oporretan Aizarnazabal. Pues de una. Eiffel Dorrea, me la pela. Eiffel Dorrea, badakitu zer, turistifikazioaren arazua dela joaten zaren toki orotara bihurtzen dela parke tematiko bat. Orduan da, en plan, nahi dut ikusi gauzau, ja, eta beste 16 milioi pertsona honek bebai, orduan, rapidito, ya está viviendo. Bai, baina gero badago jendea, que iristen da, imaginate, Eiffel Dorrera, no? Eta gelditzen da hori ikusten, en plan... Cual emocionadas. Bai. Dira, lau burdin hor jarrita. Gustav Eiffel. Lau burdin hor jarrita triangelu forman, en plan. Bai, ya está, ez da kageillo. Ez da kageillo. Bueno, badauka restaurante bat goia. Ulertzen dut joaten bazera, pues nio joan nintzen Italiara eta bertako arkitektura kon fascinante, baina la galería de los Medici. Da como, hola. Gaina bado jendeak... Non dago denda? Bai. Nik ikusi nuen Notre Dame lehenengo aldiztan negarin neban. Niditzen sartu. Osa, horietakoa zea hori esan bernon. No, baina neban mozkorra. Beti da biataldun historia bat. Ikusi nahi. Eta gero ya pues fanintzen como arrastaka lurretik. Claro, es que bado, lako jendea rollo jartzea, eta astea, en plan, beitu ese dekorau daka, no sekai txika. Eta ikusi nuen, total. Eta ikusi nuen erregabe, tu no habías nacido. Ez, bai, claro. Guenda la semati zantzan. Oso gutxi, ez? No sé. No soy periodista. Ni yo por ahora, ¿no? Que me la pela. Total. Pues nada. Notre Dame. Baina zan berak Londresen argazki politak eta ziala. Horta bakarrikan junitzen. Hortarako bai. Hombre, bestela zerta noa. Ze gehiago, Fish and Chips ez, Harry Potter. Harry Potter ez. Ez que ez da gustatzen. Ez que ez da gustatzen moduko. Ez gara transfoboak. Total. J.K. Rowling. Ya tenemos una edad. Ze gauza ya tenemos una edad. Bai. Eta ja, igual zait Disney adult bat izatea dena perfecto, baina Harry Potter adult bat, amor. Bai. Ez di honak. Ja, vale. Berdin da. El Señor de los Anillos bez da ona, baina hor satuko gare beste egun batean, beste gomiotu batekin. Total. Pudding de sangre. Eres. Beans. Full English. Es que ez genuen ez. Full English breakfast. Deal, meal deal. Meal deal? Ez duzu jan hori dago nena. Ez, makarroiak, pizza eta ramen bat, y ya está. Ferocity. Ramen, o bueno. Chinatown? Chinatown, bai, bueno, que... fantasía, me encanta. ¿No te gusta? Hiru laukale, farole joakin, da ya está. Baina nire ustean zet energia eta no se gustatzen zait. No, pero es que gero gaina jendia jutesan da baseo nola desfile moduko bat. Oh my god. Bueno, desfile, hola, argazkiak katatzen da jendia jutesan begina, argazkiak katatzea da, como, ez datozu zara, oza, kanpotarrak ez datozu zarautzen nahi argazkiak katatzea gozaltzen, oza. Gainera... Oh, en plan vibes, Chinatown vibes, jendia bere, oh. En plan, beitu jendia nolakoa dan. Oh. Gauza bat esango dut. Que ferocity. Zu egon zara Londresen, ni banoa astelenean, badakit jende gehiago doala Londresera, eta baitzen den nire teoria. Ni egotekoa naiz, esan. Itzuli dira 2006, mundu guztiak dakigun bezala, eta 2006an Londresten como lo supermoda, bai. One Direction, no sé qué. Eta ordain, itzultzen digara hortara. Bai. A tomar por culo. Laster inorez da joango Japoniara, que izan zen aurreko urtekoa. Eta zuretzatu akarrik, eta gero Big One sakabo Japonia. También te digo, nik bazpara bisa hoite izuet, baino eraz homofobo bat jasan genuen aireportuan, nire kuadria dena pasazan, bueno, katxarrotatikan, ta nire justo bi junginan, oza, bi homosexual, eta beste eran eskasian, kuadrian, bueno, iru, bea, kuadrian, ta segertatzea, bi jai,
nos hicieron pagar mochila. Oh! 60 euro bakoitzai. Pixuagatik? A ver, iba un poquito pregnant, gauza bueno, bezala. Bueno. Baina besteak igualaz... Total, vuelen en partes, nik emendekan hori esan berde. 60 euro sordizkia zue. Baina nola eramango dut nire pera Londresera ez badira zuzten sartzen motxila. Azke kontuz, Vale. Eramatuz pixkat. Nik ez dut deus eramango. Osea, gauzak dire bezala, no? Aste bete eramango ditut. Lau braga, Iuntanga. bi kamiseta. Aste beteako asako da hori? No, bueno, aste honetiko estiralera, Baina ez da dutxatzen. Bueno, orduan da igual. Orduan, uste dut familia garela tesera? Edo nago ni paranoidea? Ez que bada, ja, bada ordua, venga, tesa, que te lo traes estudiado. Zerbait kontatu nahi duzu? Saldu nahi duzu? Ba, oantxe bertan ez zaite zer okurritzen. Jarraitu TikToken Ian Ruiz. Hori da. Zer egiten duzu TikToken? Nek TikToken ere egunerokotasuna erakustet, egia dagoen pixka saiatzen naizela ere bai, gauza hola ezain landuak igotzen zuek esan dezuen bezala, baina bueno, ez zait ondo ateatzen, enaiz pertsona atola oso espontaneo, como se diga. Eta hori, nire egunerokotasuna, planak, zeiteten, zestetiten, gero igualde bai pixkat hasiko naiz kejatzen, que gustatzen zait, eta berda, dena ez darez perfektua. Londresen grabatu duzu edukia? Bai, baina hori ez de TikTok aigo, YouTube aigo, Que me he hecho bloguera. Ai, bloguera, TikTok, o sea, YouTube. Ian Ruiz, bostetakin. Wow, Aimar Zeta. Total, primas. Primas. Ez que dakat, la Digi. Eta jaigo da? Daukatu zer? Dut ikusi. Daukatu zer? La Digi. Aize hono. En plan, kamarita txiki hori. Eta zer moduz, garestia? Bai, ez. Nik ere nahi dut. Ni lagun batek amatatu zitxun ladillo. Non erosi duzu? Diko... Vale. Bai, se merkio da. Oye, hija, lehenengo da testa flop kultura. Venga, vale, bai. Baina bere edukiere, esa marko. No, baina, sabitz kartakin eta da mobilakin lehenengoa. Eta zein berre... Flop kulturako testa! Claro, esan dizut hiru aldiz, ja. Marikon, ez que ez dizuten zuten. Ez que esan nauz... Vale, bamostu musika, 3, 2, 1... Ian, azkar. Oh my god. Flop kulturako testa, erreferente bat. Uf, Charlie XCX. Mal, total. Pop kulturako momentu bat. Kanye Westek Taylor Swiftek kendu zionian premia. Pelikula bat. Azkenengo ikusiet Hamnet. Maravilla. Benetan? Salí llorando. Vale. Entzunet fatal. Ja, nik ere, gaizti entzun dut. Fatal. Vale, nik ikusudan azkenekoa izan da Aidaren pelikula. Esan di hori gaizti. Nire asko gustatu zait. Nire asko gustatu zait. Atuan por culo. Norbaitek dauka gustu txarra, gela honetan baina ez dakigun orden. Disko bat, o Brad Charlie XTX, o Addison Rae. Vale. Todo binabo. Diskazos. Ez que dira diskazos. Ongi etorri. Telesail bat. Telesail bat, Shameless. Vale, Out of Nowhere, vale. Gorrotatzen duzun norbait. Wow, Trump. Ok, erresa, Barkau. Euskal Herritik Alete esan, bestela bertzen. Euskal Herritik gorrotatzen duzun norbait? Gatiboko abeslaria. Atuan por culo. Modu guztiak. Gure Trump. Norekin ingo zenuke kolaborazio bat. Hola, podcast baten hori. Adibidez, edo... Zuekin jain den. Aimar Zeta oso norertze zait. Ez que da lo más. Aimar Zeta que ningo nun. Gaina biak tin mulete, bai? Bai, 2 muletonas. Norekin ez zenuke ingo kolaboraziorik. Alex Ardui. Peio reparaz. Vale. Irutzait ez deula zerrukiko en komun. Bai. Norekin ingo zenuke borroka la velada del añón. Peio reparaz. No, pero galdu engo non. Hombre, pero dejaos down, si persona horrekin, vamos. Bai, Peio reparaz, ez dakit. Alexander Padillakin bai gracioso izango zan. Baina me cae super bien, baina gracioso izango zan. Dice usted literalmente 2 mariquitas pegándose. Totalmente. Gero un bingo musikatu bat ingo genuen bukatzeko da, jazta. Eta jazta. Bukatzeko, zer reality show irabaztiko zenuke? Wow, nik uste Gran Hermano... Zeon leno ETV-en reality bat baserria. Bai. No sé, nik uste ondo ingo nula. Bai, Bai, te pega la baserritarra. Así, con mi corte hacha, no? Total. Vale, eta bizan da, flop kulturako testa. Eta lehen guazen, kultura orokorreko galderekin, denak asmatzen baituztu, sari bat dago. Aquí sí que no había sentido. Vale, bat hartu berde, no? Venga, toma. Ez ikusi? Vale. Eta denak fallatzen badituzu, te pegamos un capón. Esan, eta jazta. Inork, bakarrik, persona batek irezin zituen dena kongi. Bueno, kasetarian ez Euskal Boi eta Etxaro Borda. Euskal Boi izan zen, por suerte. Euskal Boi ere bai topen doro urte zait. Euskal Boi? Euskal Boi, barka, ez Euskal Boi. Ondikan ez Euskal Boi. Euskal Boi. Bale, guazen galderekin. Bizkaiko zen herritan ikusial izango dugu Argineta 9. mendeko hilerri ezaguna. Izuran, Elorrion edo Iruñan.
Non? Izuran, Elorrion edo Iruñan. Nik uste Izura porque suena raro. Elorrion. ¿Qué dices? A ver, es que guain gaizki gauko naiz, kasetaria naiz. Bueno, EH unikasi, notatzen. Galdera beik dira delaino Lapor Kalirongo, Euskal Herriko zein hiritan bildu ziren 1930an Alfonso Amairugarren aurkako alderdiak errepublikaren etorrera prestatzeko. Bilbon, Donostin edo Iruñan. Repre, ez dakizu, mierda. Iruñan. Ez, Donostin. Ai, de verdad, era boskean. Utz. Non egin zen udako Euskal Unibertsitatearen lehen ekitaldia? Donostin, Bilbon edo Donibane Loizunen. Donostin. Ez, Donibane Loizunen. Ai, Ez ama. dago ezer Donostin. Zer jotzen zaio barregarri utzi nahi den pertsonari? Turuta, adarra, ilea. Adarra. Adarra, ongi! Non lurperatu zuten Luis Mariano abeslari handia? Irunen, Mexikon, Arrangoitzen. Venga, Arrangoitzen. Arrangoitzen, oso ongi. Zer da, herri bat, no? Imaginatzu. Ba, oso polita Arrangoitzi. Zenbat aldiz hartu du parte Maite Zúñigak joko olimpikoetako finaletan? Behin ere ez, 4 aldiz edo 2 aldiz. 2 aldiz. Oso ongi! Ezitu izan Kirolan galderatu onden ditela, da beste Ja. Fuerte. 6tik 3. Bueno, ez da Gaindituta, 5. Deitu, emaiozu lana. Mesedes. Eta eskerrik asko gurekin izateagatik. Ba, orain bai bukatu da, gustora gonzara ian. Super gustora. Poste naiz, mila esker. Zuei. Eta mila esker entzutagatik datorren astean gehiago beste gomeatu zoragarri batekin. Txau! Aupa flop kultura. Repre, gero pasa faktura, Ai, hori da. Vale,